orain arteko etxaiak usatuko dituzuela, eta bakean biziko garela. Betidanik maite ditugun libertateak berreskuratuta, injustizia guztietatik libre. Gora, Frantziako konbentzioa! Gora! Gora, Euskal Errepublika! Gora! Gipuzkoaren herria, Frantziako Errepublikarekin elkartzeko duina da. Zuen liberte, egalite eta fraternite onartzen ditu. Eta elkarren garako errespetuan bizitzea nahiko genuke. Gu etorri gara ona, zue zapaltzaileak betirako bidaltzeko. Orain, Ebrotik behera igezi egin dute, baina jarraituko dugu erresuma guztia azke izan arte. Zuen lagunak izan nahi dugu. Badakigu zenbait maite dituzuen zuen libertateak. Sekula galdu behar etzen ituzten libertateak. Eta horiek berreskuratu ditzazuen nahi dugu. Horrela, libro bizi zaitezten. Horrela izan dadila. Eguna hau horrela amaitu zen. Denak pozik, gudarik etzelako egongo. Baino etzen denbora luzean horrela izango. Donostiako alkatea zen Michelena jauna, etzen frantsesek egin zezaketenaz fidatzen. Egia da, etzela hildakorik egon, frantses armada Donostian sartzearekin, eta etzutela inor behartu beraien armadan sartzera. Baina, gauzak zuzen etzeudelakoaren susmoa zegoen. Izan ere, Gipuzkoan askatasunaren aldeko aldarrikapena egiten ari ziren bitartean, Frantziako agintariak Espainiako erresumakoekin Basilean elkartu eta hitzarmena sinatzen dute. Bertan, Espainiako erresumak Frantziako gobernuari San Domingo irla emango dio Gipuzkoaren truke. Horrela ba, geuk ere esan dezagun liberté, egalité eta fraternité. Baino geroago horren ordez, Europako eta Amerikako herrialde askok ikusi ahal izan zuten bezala, infanteria, zalditeria eta artilleria bilakatu ziren. Izan ere, Napoleonekin herriak zapaltzen hasi ziren, bai hemen eta bai Amerikako herrialde askotan. Hamazortzi urte igaro dira donostiarrek frantsesei hiriko giltzak eman zizkietela. 1813ko abuztuan gaude. Hiriak bi hilabete daramatza aliatuek setiaturik. Herritar askok ihes egin du hiritik. Zurrumurru beldurgarriak ari dira zabaltzen. Izan ere, frantsesek euren irteeretan atxilotu dituzten aliatuek diotenez, hirian zar daitezenean harrapatzen dituzten hiritar guztiak labanaz pasatuko omen dituzte. Herritar askok ihes egin badu ere, beste askok ez du nola joanik eta hirian bertan urduri dabiltza. Lasaitu zaitez emakumea, aurkituko dugu norkatatu zure semea. Baina ez da, memori, aliak aketo zelan baietanak argituko gaituzte. Lasaitu gaitezen, Gazteizen gertatu dakoaren berri badaukat. Han zibilak errespetatu dituzte, eta baita ere haien etxeak eta ondasunak. Herritarrei lasai egoteko esango die. Guk ez dugu parterik gerra honetan, eta ez digute inolako kalterik egingo. Bai, burruka desatela frantsesen kontra. Haiek ere badute eta hemendik alde egiteko garaia. Fede gabe madarikatuak. Banoa plaza berrira, udal osoko bilkura deituko duz bere ara. Zato zandilean erekin eta guazen zeme ondora, medikoa etorri hartzean. Bai.
zain da sinisten donostiarrak zerrari diran jasaten. Genozidio berdingabea eriotz eta jazarpen. Baina udalak ala agindu du bere agindu baten. Bizirik irten direnak hasi pasatu dena esaten. Isilarazi nahi luketena guztie jakin dezaten. Soldadu bat ikustean, leiora atera ziren herritarrak. Pozez, bi baka eta txaloka hartzera, baina militarrek haserre bizian, balak bota zagurtu zuten herritarra. Ikaragarria izan zen gaua, sufritzen ari ziren pertsonen haiena. Beste gauzarik etzen aditu gau osoan. Soldaduek emakumeak lehendabizi bortzatu, gero jipoitu, ondoren zauditu eta azkenian hil egiten zituzten, hankarkeria azetzeko. Herritar asko eta asko, zigoatzen herritik kanpora, norezean, erdi bilutzi, zaurituta eta jipoituta, eta jende asko ari da egunero hiltzen. Hartutako jipoi, zauri eta tratu txarren ondorioz. Ia zegoen bortxatu gabeko emakumerik, militarren biztatik aparte komunzuloetan gorde edo teiatuetan geratu ez zirenak, biolatuak izan ziren. Auzotarrak sua itzaltzen aregindu ziren, baina alferrik, ingelesek eta portuesek harrapatzen zuten herritarrari tiro egiten ziotelako. Inglaterrako eta Portugalko aliatuen orrua, basakeriaz talkol usaiez errez Donosti barrua. 1600 pertsona hilda isildu haien marrua. Gero otxoak berriz jantzi nahi zuen ardian larrua. Gezurra esaten hasi ziren ze jokabide arrua. Zabaldu zurrumurrua, frantsesena da errua. Hori da justu Frankok Gernikan ibilizun amarrua. Kulpa bestei egotzi eta nola esentia morrua. Thank you.
elizaren aurrean gaude. Hain zuzen ere, zutik utzi duten eraikin bakarretariko baten atarian. Sutea eta suntxiketaren ondorenko egunak dira. Bizirik gelditu diren donostiarrak, hiribildutik irtetzeko baimena eman dutenez, biltzen hasi dira eliz atari honetan. Bizirik gelditu direnen artean, gehienak zaurituta daude. Emakumeak bortxatuak izan dira. Haien senide asko hilik gelditu dira suntxituta eta sutan dauden etxeetan. Elbarriturik daude asko eta asko, arropa zarpailez jantzirik, ondasunik gabe, guztiak lapurtu dizkietelako. Oiuka eta negarrez datoz, suntxitutako hiri honetatik bizirik irten nahirik. Kiskale dute! Nun dira etxekoak? Nun dira nire zenideak? Bakarri nago. Guztiz, hilda daude. Sua, sua, kedarra, kea, kiratza. Hene, hau oinazia, hau mina, hau nahi gabia! Edateko horik ez daukagu. Egarri naiz! Dena lapurtu edate, hau miseria! Zaurituta nago, gaxorik nago, ezin naiz bizi. Dena bortxatu dituzte, izorratu gaituzte. Ez dugu jani, ez dugu edaririk. Guztia lapordu dute, malarikatu bat! Arropa zarpailik besterik ez dugu. Non dira nire gurasoak? Non da ama? Non zaudete? Malarikatuak! Malarikatuarenak!